Gaur, Frantziako turrak Euskaldun ongan izan duen eraginaz hitz egingo dizuet. Ze aspergarria den Tour de Francia. Osa, kulturalki siestarekin lotuta dagoen gertaera bat. Ba, imagina. Osa, zare famatua somnifero errektua dagozu dago, osa, imagina. Bai, baina gazte askon plana izatea, hartu hartu autokarabana hola eta lagunak jun ikustea. Zuk Josebaren kolpeura gogoan duzu, ezta? Izango estupa. Bueno. La chute de Beloki! Hola, ez zipa ematen, azkarren zijoanik... Ez baino, kalagin dare kaida ze izatetuk, ez? Akupatata bezala erizte. Ba, irutuzak... Golpe, leku txarren hartzeak eta ezurten da, hostia bat eta hartzeak eta... Hori, deporte gorroretako, Ez baino... Nik uste torgun, zehoz hau zizula, Klavikula, zehoz, Urteak pasa dira, 19 urte. Nahiko gogorra izan zen, benetan nik uste ez bakarrikan niretzako bizik eta jende guztiarentzako. Ah, Beloki! Joseba Beloki! Bai, horre lesioa lantzauk izuan. Moti horre bastante abiezan karreran da. Ze uneren horitzapena daukazuela turrekoa bereziki? Pirinetako lehenengo etapa hura, obisken gora, naizta hotza, gaur bezala hotza eta horia egin, saleen arteko harreman hori. Ikurrinen azpitikan pasa, bultza, kuadrilla, hoi zoragarria. Gutzako, azken euskal txirrindularintzako, Pirinetako pasara nik uste berezia da. Zemat euskaldun juteia. Oi, krismaia. Milaka. Supergenatu, hor dena manian apaten euskal, hor ikurrinak jende animatzen zuri. Bai. Egia da, ni txikitan joan nintzen behin ikustera el Tour de Francia, eta ez niz gogoratzen ziklistetaz, baina bai pasatzen zirela kabioiak rollo botatzen gauzak, baina sako eta itzulintzen lako poltsa batekin. Akorratzen naiz turreare jun izan baina jaizkibelgo igoera altzau ginean ere man gendu, geure plaiako maixa, zila, geure neberia, eta altzau gendun aurra, kristo montajien gendun, gero pasaran ikusteko, baina gozadiera, ambienti oten da, Bada norbait, 21 urtetxorekin, Donostiako klasikoan txirrindulari profesional gisa debutatu zuena, Lance Armstrong. Oan eritzako honena induren izan da. Kaixo, Lance! Good morning. How are you? Hello, Armstrong! Bixerak inda beste bat emateik, Bai. Zer gola surfista hau gainean... Ba, errolloa diferentia zuk, Euskal zalegoa nolakoa da. The Basque fans were so passionate about their team. It's amazing to have fans like this. They drive forever, they camp overnight, they're all in the same color, they all have the flag. Miti euskaltel kamiseta. Jode, ya te digo. Ez que betxu zelako afizio. Baina, pila bat jende duten zanen. Bai, leku guztietan euskaldunek. Asko joteia, Turadonian hemen dikan turmale eta zer, eta asko joten da jendia, autobusien eta hola. Ni ibilin izan urte askotan, kamioiak inta, gartzen metas, volantes eta arkua eta nola jartzeia, urte askotan ibilin izan, bai, zakin, Euskadiko buelta, eta Euskadiko buelta, eta bestia zera bizikleta ibarresa. Hemen dijon, eta gertzen ginen horoko tokitan, eta arkua jartzen genuen, gutxi gara honea, eta handik handitzen genuen, eta tortzen zen, jefe de carrera, oze hoitan, bale? Hemen toki honian do, bale? Aprobatu zera. Ja, egon, pasarte, eta gero bildu, eta uro egun arte. Ze politia. Bai, oso lan politia zenua.